Atxaldeon ta ongi etorri denari Leitzeko Pestetako bertso saiora. Urtero bezala, Leitzeko plazan elkartuga bertsoaz gozatu eta atxalde polit bat pasatzeko. Aurten ebai, punta-puntako bertsolarik ditu gurekin. Atzen ikusten dituzuenak. Hemen ere ondoan, Jon Maia. Bere ondoan, Maialen Lujanbio. Segidan, Maian Etxoperena. Ondoren, Eki Mateorena. Eta azkenekoa Unai Agirre. Bertso saioetan ohitura den bezala, bertsolariri altxatzeko eta agur bana kantatzeko eskatuko jo. Zer moduz Leitza aurten bi aldiz nintzanikan etorriko, neguan blusa eman zidaten ta hor neukan noiz jantziko. Neguan ez dut bat ere jarri, naiz 10 gradu tapiko. Gaur pentsatu dut lotu behar dut, etorri naiz eta kitxo. Zezenarena da pilotaren pumpa, eta tartean bertso zale danen junta. Iez egun egiten saio bat arrunta, ateratzen diogun txorrotxari punta. Arratsalde politak geratu zaiguta. Arratsaldeon bezero maite, Leitza bitxean jaioa, tunbona eta ondar artean, ze gustora arraioa, ahotsa ere berotu dugu, nola egaka kaioa, ta zer moduz ateratzen den txiringitoko saioa. Atxaldeon Leitze haze plazerra, haze nolako irrika, ea eskaintzen diogun elkarri, arratsalde bat polita. Naiz aste hontan sufritu dugun, eguzkia ikusita, ea saioa bukatzen dugun, oraintxe bertan hasita. Ipur masaiak lehorrak eta bibelarriak bustita. Arratsaldeon Leitza tokatzen daneran, zer moz dijo azfestak bukatu bezperan, naiz zerura begira ikaratzen geran, hiru tanta jasota basotik anedan, bero zakarra baino obia hau
aukeran, bero zakarra baino hobia aukeran. Oain, lehenbiziko ariketakin hasteko, berrize denai altxatzeko eskatuko diogu. Badakigu etxe bizitzak gaur egun zeresana ematen don gaie dela, etxe bat aurkitzeko dauden zaitasunengatik. Zuek bostak bizitzera sartzeko etxe baten bile zabiltzete. Lehenengo bueltan, esaiguzue zer den etxe baten bilatzen duzuena, nolako etxea bilatzen zabiltzaten, eta bigarren bueltan berriz, esan zer izan den aurkitu duzuena. Zer eskatu etxe bati, hau ez da literatura, logela bat edo igual bi, lasai sartzeko barrura. Sukaldetxo bat, sala txiki bat, argia gaza ta ura, zoritxarrez lehen basiko zena, orain lujo bihurtu da. Ez duenak bihurtu nahi, banketxearen katibu. Etxeak pasa behar ditu 22, 23. Zenbat milioita ze exigentzi, zenbat guta ze diru. Urrezko iturrik ez dut eskatzen, babes izan da aski du. Laupareta teilatua, horrekin konforme gara, baina berez nahiko nuke, mendipuntaren patxada. Taldi berean gero iristea, 2 minutuz tabernara, norbaitek deitu diezadala hori existitzen bada. Lehengo urtean joan nintzen, Donostira ikastera, gero inmobiliaria alokairuta kasera. Ez dut eskatzen duplex handi bat, 20 gelata bainera, baina zail xamar dago bizitzen 200 eurotik bera. Leitzara mendi aldera, heldu nahi det zuengana, 100 metro eta balkoia, eskatu nahi nuke dana. Terreno pixkat ere igual bai, maite baite etorko lana, ezertxo faltan ez duna baino, 0 bat sobran daukana.
hipoteka sinatuta, nola ez zuten ola saldu, gero zerretorriko zen inorketzigun azaldu. Hasierako askatasunez pozik ibili garagu, ta orain 40 urtetarako sentitzen gara esklabu. Izan ere eskaintzen du hemen merkatu libreak. Etxeak luxu badira ez denon eskubideak. Bietxen jabe diren horien aberasteko ideak. Eta pisuak Airbnb jartzen dituzten herrikideak. Lesakan aurkitu nun bat, egin zitzaidan arraro, Kriston obra egin nuen, zarra zegoen zeharo. Eta bileio bakarrik ditut, beraz iluna da klaro. Kuadrillako askok deus ez daukate, beraz oso pozik nago. Bueno, pixuan sartuta, hortxe hasten da dotrina, alokairua amatxok ordaintzen digu jakina. Eta area iritsi eta egunero da berdina, lau pixukide bulla batean ta sukaldea zikina. Leitza eta mendialdea, naiz famatu dedan sobra, Hernan ingeratuko naiz, hori gauza derrigorra. Ta hipoteka 40 urtez, luzatu didate horra, ondorengoei utziko diet, etxe bizitza ta zorra. Guain binaka haituko ga, talen biziko bikotea jontau nahi. Zuek bi leitzartzate, biek gurasoak. Zuen umek adin berekoak die. Elkarrekin joaten die eskolara, ta baita handi kanpore. Elkarrekin ibiltzen die. Kezkatuta zaudete, nabaritu duzuelako, azken denboraldi luze baten, gerozta joera handigoa duela zuen umek eta bereen ingurukoak erderara jotzeko. Txikitatik beren euskera biberoi edo tapure, orainke sueño esaten dute lehen zena, zelo gure. Aita ta ama ginen nagusi, ta umeak berriz gure.
baina orain ia aita ta ama, dira TikTok ta YouTube. Beraz internet dalako horri egingo zaio protesta, baina ez dakit nora joanetan jon badaukat nere kezka. Orain erderaz hasi baitira, lagun arte eta festa, nork ekarri dun ez dakit baino guri ikasia ez da. Gazte ginela esaten gendun guk aberria ala hil, eta erderaz hitz egin baino, nahiago horre egon isil. Aurrei etxean beti euskeraz, bai sendian ta bai hurbil, baina etxetik irtendakoan, mundua erderaz dabil. Baina esaldi hau esan du eta hilea galdu det kordia. Herri txiki bat nahi genduen guk eta nuntzego nobia. Naizta erderak jarri lezaken hizkuntza ta koloria. Leku askotan ala da baino auleitza degu ordia. Baina kanpora begira beti, gu errudun bila azti. Gure ametsak herri euskaldun bat, askatua eta zazpi. Dirudienez ez dugu egin, ametsen bidean aski. Igual pentsatu beharra dugu, zer egin degun guk gaizki. Baina laguna jakinda ere, ez da erresa ekiten. Zer horrek ere ondo dakizu zer mina ematen diten. Seguru asko honek badaki, nagoela irakiten. Naizta kalean somatzen dudan etxean ez du egiten. Baina asera izan behar da, dena euskeraz esanaz, ta ez daitezela nahastu hizkuntzaz, euren aitaz ala amaz. Eta jarraitu beti temati ta eguneroko lanaz.
ez dezagula damurik izan, alegindu ez izanaz. Ilea lurpetik zerura joan da, nere laguna aibala. Jarrera hortan bota behar det, nere azkenengo bala. Lengusu bat deternanine eta esan dit han ala dala. Baina geurean jarraitu eta gero bueltatzen dirala. Altxa hurrengo lanerako Maian eta Eki mesedez. Jakingo duzuen bezala, abuztun 10 izaten da Leitzeko pestetako txepinazoa, iganden izan zen. Urtero prozesu parte hartzaile bat iten da, herritarrek proposamenakin eta gero bozketa bidez txepinazoa zeinek botako don erabakitzeko. Aurtengoan, Joserre Intxausti izan da aukeratue, Maimur liburu dendan urtetan lanen aitutakoa. Liburu dendako ohiko zereginez gain, herritarrei eta herriri laguntzeko beti preste ondena eta da ona, beti esku bat botatzeko. Herrigintza askotan egun seinalatukin eta ekitaldien antolakuntzakin lotzen du. Baina herrigintzan badaude ikusten ez dien eta gauze asko, txiki asko egunerokoan eginez osatzen dien lanak. Zenbateraino da ikustezina halako norbanakoek egiten duen lana? Liburuak ta egunkariak ekartzen zituen ona, paper artean maiz izaten da, ezagutza bat sakona, kazetarita idazlea naiz, eta aizu ez da broma, keinu txikia hori zatea, nola ez da izango ona. Keinu txikia izaten baita, sarri indarra hundiduna. Pausori pauso eraiki behar duguta etorkizuna. Herriko jende eder askoren eguneroko jarduna. Azpimarratu arren gutxitan denok eskertzen duguna. Leitzara etorri eta pankartak ikusi ditut perfecto. Gure herrian egiten dira erdi presaka antzeko. Hemen ordea zenbat artelan pintura eginez etxeko. Aizen bat ordu pasako zitun oiek denak pintatzeko. Naiz festetako jendean lana, guk ez duzgunez ezagun. Denok jaiean baldin bagebiltz festa nola den demagun.
Beraz barraren beste aldekoak ere saritu ditzagun. Jende dexente dabilanean guk ongi pasa dezagun. Baize jendeak zerbeza bila, egiten du maiz demanda. Jendeak nahi du ongi pasatu, ta dantzan egin ez da. Baina bere kabuz ez dela egiten beti parranda. Atortxun ere egin zituzten ia 20.000 txanda. Naizta festetan denok mugitu, beso hanka eta gerri. Egun hauetan lekua eman diogu 1000 eskerri. Lan txiki asko baitaude hemen, naiz askotan ez igerri. Hausnar dezagun herri txiki bat, zerk egiten duen herri. Gauza txikiak direlako maiz, haundiagoen galbae. Bersolaritza ere beatu, baitaukagu parez pare. Batzuk baikara protagonista, hori ez da nobedade. Baina zeizanen ginateke gu gaiartzailerik gabe. Gai politoiek jartzeak ere merito handia duta. Ari garen ez hiri handien zentralitatez burruka. Ez gaitezen gure herriko ekitalditan eskuta. Hau errexago izanen baita guztiok parte hartuta. Maialen mesedez hurbilduen bakarka. Urte asko daramazkizo, bizitza oso bat bertsolaritzan, kantun eta plazaz plaza. Badakigu bertsolari batek ahotsa eta mikrofono bat dauzkela, plaza bat eta entzungo dion publiko bat. Zure ustez, bertsolari batek zertarako baliatu behar ditu bere ahotsa eta ahots horren oihartzune? Mikrofono bat aukeran eta jendea plazan. Gai zabal bat gure ustea espresatu genezan. Egi bakarrik ez dago, ai ez ementa ezan. Nola saiatu esaten agertzeztana prentsan, ta jendearen burutan dagoena inpentsan harrapatu eta eurek baino ederrago esan. Harrapatu eta eurek baino ederrago esan.
Bapatekotasuna da ezinezko gudua, esan aita ezin esan kiskaltzen da burua. Ia ba momentu honek klabe hori nundu ba. Nunda leitzaren arima oraingo segundua, nola batzen da urbila, urbila ta urrundua. Mundua lekuan dago ta lekuan mundua. Mundua lekuan dago ta lekuan mundua. Saiatzen gera humorez, errigaiak freskatzen. Saiatzen gara udalari kritika bat prestatzen. Saiatzen gara rapatzen zerk gaituen kezkatzen. Hemen gai bat gatazka bat, hemen zera zer bat zen. Gaia jartzen zaigu eta hasten gara pentsatzen. Ez dakit ezote zaigun gehiegitxo eskatzen. Ez dakit ezote zaigun gehiegitxo eskatzen. Bueno, humorera ere jo beharko du pixkoat. Eta hortako altxa, Unai eta Maian mesedez. Leitzeko pestetako seinala izaten da beti, etxera iritsi eta oinetakoak kentzerakoan ondarrez beteta eukitzea. Badakiu leitzen ondartzaik ez da hola. Beraz, kostaldeko herriren bati erosten zaio urtero. Aurten arazo bat egon da ordea. Inongo udalak ez dio ondarrik saldu nahi izan Leitzeko udalari. Horrekin guztiz kezkatuta, Maianek esku hartzea erabaki du, eta Orioko ondartzara joan da, gauez. Ondarra bildu eta Leitza ekartzeko asmoz. Unai, Orioko udaltzaine, gaueko turnoa ikena izela, ondartzara hurbildu eta han harrapatu du Maiane. Bedeto terrenoari remolke txiki bat lotuta, eta pala batekin ondarra biltzen. Jendeak izaten du 11 aldarte, eta naparrak ere ez daude aparte. Ondarra eramateko grina badakarte, zenbat buelta egin nahi du plaza bete arte. Zenbat buelta egin nahi du plaza bete arte. Buelta asko egiteko daukat lan itxua, baina agertu zara eta ai izua. Ondarra baratzean da garrantzitsua, etxeko lurra daukat oso buztintxua. Etxeko lurra daukat oso buztintxua. Olako erantzuna ez nuen espero, hori johar batekin
ari zera gero, ez altzaigu etorri, abuztua edo, orain buztintzen alda, urtero, urtero, orain buztintze alda, urtero, urtero. Bai euria egin du, targatik aiama, baina ez eramanen dut, nik Leitzarren gana. Zerriaren aldenik egiten dut lana, detalle txikietan dago auzo lana, detalle txikietan dago auzo lana. Hori johar batena, hola ez zuzendu, udaletxean ziran, atzo nabarmendu. Inork ez zizun eingo, kendu eta kendu, beste ate batean eskatu bazendu, beste ate batean eskatu bazendu. Enun jo erantzuna, ez etzazelako horregatik egin dut, hondartzara salto, Leitzeko pestetan zu, seguru galako, bizarrera baditut bakiletarako, bizarrera baditut bakiletarako. Beraz konbentzitu nau, orduan akabo, naizta pasatu dedan horren beste trago. Deitu zure lagunei bestela akabo, goizeko 5 arte dana libre dago. Goizeko 5 arte dana libre dago. Utzi didazuen nuen, espero sekula, nere argudiak eta zelako aula. Lagundu nazakezu, orain dut kalkula, seguro kamioi on bat ere baduzula, seguru kamioi on bat ere baduzula. Binaka seituko eta guain jontaeki. Leitzen urtero udan zehar plazako pelota txapelketa iten da. Hementxe. Jendea hurbiltzen da ikustea, baino bateze finala jokatzen den eunen. Imaginatu oaintxe dela finala. Eki finalista bat da, ta Jon bestea. Partida 21-21 doa, eta azken deskansoan zaudete. Jon zure kontra nabil, segi eta segi, ezin tantoa eginta zenbat miseri, galtzea ere gutxi inporta zaineri, jokatu eta gero 2 orduta erdi, jokatu eta gero 2 orduta erdi. Bi ordu eta erdi,
denatakea, paretai ere ia, irten zaiokea, zuri uzten dizut nik, nere azken sakea, azken kapritxoa dut, airez rematea, azken kapritxo bat dut, airez rematea. Airez rematatuta, zuk nahi duzuneran, dejada bat eginda, hobeda aukeran, nila nazkatu egin naiz horren beste eteman, galtzauek luze ziren partida hasieran, galtzauek luze ziren partida hasieran. Denbora pasatu da, tazi zara noski, enpatera ino ere, ezabiltza gaizki, ni ere sentitzen naiz, indarrez da aski, irabazi nahi nuke, blusa eta guzti, irabazi nahi nuke, blusa eta guzti. Kompetentzia ere ez dugu makala, nik irabazi nizun ta semifinala, ni txuria zu beltza argia itzala, beti elkarren kontra jintaian bezala, beti elkarren kontra jintaian bezala. Baina jinta jon gara, ez gara jintaian, baina bukatuko da, behar dan garaian, pelotau jotzen badet, nik daukadan nahian, laister utzi behar det, Orioko playan, laister utzi behar det, Orioko playan. Orioko ondarra gainera de balde, eun aldiz jota gero, xuabe, xuabe, jada eskuak ditut buruaren pare, gaur lo egin behar dut almohada gabe, gaur lo egin behar dut almohada gabe. Orain azken kanpaiak jodituzten bertan, atera beharko da, momentu honetan, sakez egin dut tanto, bukatutaketan, zuk ez egin loeta, segi ametxetan, zuk ez egin loeta, segi ametxetan.